Getxoko Alderdi Popularra gaur goizean Euskal Herriko Auzitegi Goreneko fiskaltzaren aurrean aurkeztutako salaketa dela eta Getxoko udaletik honako hau adierazi nahi dugu. Bat, Getxoko Alderdi Popularrak igadura eta irainaren estrategia erabili du berriro gobernu taldearen eta alkatearen aurka, helburu elektoralista hutsarekin. Herri kontuen Euskal Epaitegiaren txostena langilei lotutako gaien dagokion atala fiskaltzara eramanda, erabat ohiz kanpokoa den keinua eginez. Bi, Getxoko udalak, edo Getxoko udaletik, herri kontuen Euskal Epaitegiaren txosten argitara eman eta 2 egunera aipatu txostenaren aurkako arrazoibideak plazaratu zituen. Horrez gainera eta erabateko gardentasunean oinarratuta, udal webunean ezeki zituen txosten eta arrazoibideak hiritar guztiek ikusitezen. Izan ere, oraindik berrikusi ahal da aipatu horrian. 3, Getxoko udaletik ez dugu inolako arazorik berriro fiskaltzaren edota dagokionaren aurrean berriro esan eta agertzeko herri kontuen Euskal Epaitegiaren aurrean azaldutako argudioak erakunde horrek aipatutako gaien inguruan eta orain PPek errepikatutakoak. 4, azpimarratu behar da, PPek berak agertu bezala 2005 urtean eta Euskadiko herri kontuen epaitegiak 2003an Getxoko udalari lotuta kaleratutako txostena zela eta ezaugarri bereko gertaeren berri eman ziola fiskaltzari eta horiek ez zutela aurrera egin. Orain 2011ko txostenarekin egin dute gauza berbera. 5, Getxoko udaletik uste dugu Euskadiko herri kontuen epaitegiak arau haustearen edo irregulartasun penalen bat atzeman izan balitu, berak justiziaren epaitegien esku jarri izango lituzkeela. Ildo horretan aipatu behar da Euskadiko herri kontuen epaitegiko presidentea PPek berak proposatutakoa eta proposatutakoaren bitartez izendatua izan zela. Eta 6. beraz, PP Getxoko udal gobernuaren kontra aurrera eramaten ari den jazarpeneko eta eraispeneko estrategiari erantzuten dion ekintza delakoan gaude. Helburuak bitartekariak justifikatzen dituen esaldia Alderdi Popularrarentzat etzipeneko adierazpen argia da, guztiontzat ezagunak diren gertaera publikoengandik eta mediatikoengandik herritarren arteko sostengua murriztea ikusten ari danarekin. Marisa Ruebergaretxandrea Getxoko alkatetzarako betiko hautagaien ezintasunaren adierazgarria izanik.